Bertatik eta bertarako. Epa, atzaldeon, itxera ipatxetaneko sale guztiei. Bueno, gaurkoen aurretik sine egingo netuen moruen, esango netuen, formatu desberdinetako zuzenekoak itxe saietuko ginela, eta zuei, kasu honetan kirol desberdinei, gure bizibilitate puntu bat emuten, Kasu honetan, motorran munduan inguruan berba itxera gatoz, eta gai honetaz berbaitzeko zein hobeto aritzu bia motorran munduan sale amorratua daño, itxare patxetako saletuek jakiteko pixkat aurkeztu zure burua. Apa, taldeon, danoi, aritzu denaz, eskoetan nidator, eta gaurkuan, ingo da purtxo bat, ustaia hasieratik gaur, abuztuak 12 arte egon dien Euskal Rallysei buruz, bain resumentxo bat, ikuruzeran fandien bakoitza, irabazliak, aprobat zeinek eukidauen presentzia geixen, protagonismo geixen, eta gero apur bat Euskal Herri kanpotik egon dien lasterketei buruz hitz egin gau, bi lasterketei buruz, eta bertan Euskal pilotu eukidauen presentziai buruz, eta zelan fankalkien gauzak Euskal pilotu Kasu honetan aipatu bida motor munduan modalidade desberdina daukola, eta hemen gaina dauko suerte hori modalidade desberdinez disfrutatzeko aukera daukoela. Esplika apur bat zen modalidade desberdin ikusi daiteke hemen. Gaur ingauena berba gehien bat die 3 rally sprint, rallycross bat eta autocross bat. Hain zuzen, Irurtzuneko rally sprinta, Askoiatako rally sprinta, Lesakako rally sprinta, Miranda de Ebroko rallycrossa eta Arteixoko autocrossa. Hemen modalidade desberdina dauko goier. Esate baterako, igoerak, portu bat igotea izango litzatekena, gero rally sprinta, apur bat teknikoa diena, pistak zaila dienak, igual hor jaba porlana zartzen da, saltuak, batxiak, apur bat ezberdina, eta ero ralliak. Rallyak beti ezautu izen duen rally horrek luziagoa dienak, ordutegi ezberdinak, egunian ziar faten dienak itxen, 3 egun igual eruten dauenak rally batek, eta horri badibez Goiurrak, Gernikan, Lehartibai, olako rally politxak egoten die gure inguruan. Esan bidea rally eta rally sprintan pilotuek kopilotua eruten dagoela notak kantatzeko, igoeretan ordea batik bat, lasterketa mota bat izeten dielako. Oina ipatu duzu autocrossa, zer desberdintasun dau rally arrunt baten eta autocrossan aldien? Rally baten helburua izaten da punto batetik beste puntoraino eltzia alik eta denbora azkarrenien. Eta rally baten igual da, beratzi etapa desberdin esan digun, Frantziako turra moruan, etapa pila bat zela, hemen igual beratzi etapa. Eta autocrossian desberdina da, zirkuito baten barruen dala, muga beti iguala dala, izaten dien normalien 6 buelta, 8 buelta, baina dana eremu igualian. Eta, ze ezberdintasun dau? Rallyetan, rally sprintetan, igoeretan, horretan danetan, igoten diela banan-banan. Urtetzen da, parte hartzaile bat, batzutan da minutu erdi, minutu bat, minutu zerdi, depende kasua, eta gero urrengo urtetzen da. Hemen ze ezberdintasun dau? Hemen izaten dela lasterketa bat, da karrera bat, moruan, orduan, asmua da, ziklokrosa moruan esan digunez, dana lokataretan da, areietan da, eta ez da asfaltoek ikuten, lurzoro ezberdina da, hori da, eta
asuntua da, ba, egiten diela, ba, lehenengo entrenamentuak Formula 1 moduan, ez? Ba, entrenamentua, gero klasifikatorixak, zein urten lehena, eta gero lasterketa bada. Danan kontra, eta lehena heltzen dana, irabazitzen du. Behin hau dana ondo azaldu ondoren, bueno, direktuan dinamika izango da ez, hasieran aipatu duzu ez, apur bat egunerokotasuna hori eta albisteak gainbegiratu da jokoteu, bai bertako eta bai kanpoko lasterketei eta gero saiatuko gare, ba, gure bai, debate bat edo analisi edo reflexio propio bat itzen motorra munduan bizitzen dabien egoeran inguruan, ez? Eta hortaz, ba, ondo bepetetan magatu, bizkanaka sartuko gare hasingo gare. Hasi, Arit. Orduan, lehenengo lasterketa aipatuko guna, Irurtuneko rally esprinta, Irurtun Nafarroan dauen herri bada, Irurtun Arakil da rally esprinta, uste dut bi herrixak hartzen ditxula, uste dute, ez nau ziur, baina bueno, 12 kilometro terdi daukon lasterketa bada, ustaia bitxan nintzen, eta 3 manga, 3 pasada zaukon. Bertan, mitiko batek irazizan, Joseba Beola eta Maitane Martiarena. Osea, Joseba Laza eta Maitane Martiarena M3 E36arekin. Azkenean, Joseba Laza orain bastante fuerte da bien piloto bada eta nahiko ongi ikusten gabitena azken urtietan aurrera. Zait, sorpresa moruan, Joseba Laza. Nafarroako txapelketa bai burutzen dabil pilotuak. BMW M3 autori beti da kotxe oso on bat, azkenean M3 bat egiten duzu eta ona izetan mazarea, azkenean ez dagotu garaipen asegurauta para nada, baina boleto asko dukotu irabazle izateko, ez? Batik bat hori tramo azkarretan eta karreteria bai, gero ez da hundixe kotxe hundixe izan da, ba, hobeto kotxe estilo honentzako, ez? Eta podio bat zeinek bukatu zaben, zeinek buru. Iñaki Zozaia eta Xabier Andueza Porschearekin. Porscheak gutxi ikusten dira, rally esprinetan batez ere, esan dugun moruan, saltuak da, autoa apurteko probabilidad gehiago da, nik uste dut igoera baten baino, igoera baten azkenean zabalagoa die kaminoak, asfaltua egoera oso honian egoten da, normalian, eta Porsche 911 GT3arekin Joseba Lazak 22 minutu da 33 segundu intzaban, eta honek 20 segundo. Beraz, Joseba Laza erresi. Esan digun. Eta hirugarrena Alberto Sánchez eta Sandra Ugalde Saxo VTC-arekin. Hori bai izan zara sorpresa. Danondako nik guztot. Izan ere, ba, bueno, Saxo VTC-a eta BMW-aren artean eundapiku saldin aldia dau. Eta atzetik, Albertoren atzetik, gelitzu ziren, BMW batzuk atzetik eta auto potenteak, baina esan digun, Alberto Sánchez piloto oso nadala, niri asko gustetan gaten, eta kopilotua behi Sandra Ugalde, asko ibiltzen da Sandrak eta peinta batekin korritzen da, pilotu bat, eta kopiloto Albertoekin ibiltzen da, eta Alberto ritmo oso fuertea markatzen du, autoa ere oso nauka, eta ikaragarria, ikusten, asko gustetan eta Alberto ikustia direktuan. Egindako denborak ondo berbaitzen dabe bere eskuak zelakoak dien, ez? Oso nahizetak dian kotxe honen ez euki, baina esku fin horrek albidetzen dute beti punta-puntan ibitzen. Normalian, klasia beti irabazten dau. Bere klasiaz, esan biharra dau bai, lasterketa baten ez diela 50 eta lehelenak irabazten dau eta jazta. Barruan, kategoria desberdinak daz, klasiak deiten jakienak, eta apur bat kotxiaren peso potentziarekin daude bere ezaugarria duko, eta kotxe eta ezaugarrietara egokitzen dien autuak klase batea sartuko dira edo beste batera. Horia, eta gero genera dau, baina bueno. Normalian Alberto klasia beti beretako eskuratzen dau piloto oso nada. Bueno, oier, behin Irurtuneko rally esprinta alde batera utzita, gure herriak baten ditxun lasterketa aipatu diko, gozer? Bai, lehen nik eta bain aipatu dira lasterketa berri bat ala. Bai, berri xan, lehenengo dizinua. Esan, lehenik eta bain antolatzaile zorionak, esan nahiz eta istripu asko izan, nik uste dut sentsazio honak transmititu zituen lasterketen izan, bai antolatzaile alderdi, bai tramuen eukitako ibilbidean
aldetik, eta, bueno, ze pasu zan resultaz guizten, zein hil izan Bueno, puntan? bai, lehenengo eta behin, bueno, hor irudizetan ikusten duen Jokin Agirre, Jokin Agirre beste emeiru bat, Bai. eta Jokin Agirre zuzenian ikusitza piloto osona, goruzkotan doie, Jokin Agirre ikusten da moruen, eta bueno, rally honen bereztasuna zan, azken batean, Irurtzuneko eta beste rally asko moruan, alde batera izetenenak, honei zien, lehenengo alde batetik bestera, eta gero hemendik bestera, kontrakua. Orduan, bi eta bi zien, orduan. Eskoriata eta Txabalta baten zauen tramo bat zan, bi herrixak bat iten zauen tramo, guztaiak amazizan gertatzen, 8 kilometrokin, eta rally oso teknikoa. Oso teknikoa, Zu konbasautu zu danetik, bide hori, bai. explika bapur bat ze ezaugarri daukon lasterketan ibilbide horrek. Danetik dauko, ez? Azkenen, igual, Atxabaltatik Eskoriatara hasieran portu bat igotea moruen izango zen, Mendiola, bide zabal bat, ona, asfaltua egoera honian, eta azkarra hor, kotxe potente batekin, Jokin Agirre berak egan intzauen tramo hortan, eta gero behin hori gota zailu itxendan rally bada. Zeba, kaminua asko estuten da, gero porlana sartzen da, saltuak, igoera, jaitsierak, arketak, gauza pila bat daukon, gauza pila bat dauko, eta gero bukaeraldian bebai, Bolibar deitzen da nauzuan, hor zabaldu itxen da berriro bidea, beste portu txikitxo bat moruen igoti izango zen, nahiz aldapa asko ez izen, kaminua oso ondo dau, zabala da, eta gero berriro be, aginatik bera, agina baserretik bera, hori aldapa, hor irudietan ikusten duen moruan, hortik bera, zoramena oier. Eta oin, ibilbidea baina ipatuta, oin sartuko gare sailkapenaren inguruan analisi bat jotera. Zein ibilizien punta? Puntan, bueno, esan duen moruan lehenet, Jokin Agirre eta Arantzazu Araneta, BMW M3 hogeta matxiakin, 22 minutu eta 52 segundoko ibilbidea intzaubien guztira, eta bigarrena Inigo Olabego gazkoetxea. Bere kopiloto Sergio Martinezekin, kompaktarekin, BMW-ekin, 22 minutu eta 54 segundo. 2 segundoko tartea. Ez duen inok espero, ez? Lehenengo mangan... Gu behintzat ez gauen espero Inigo hain goian egotia, eta gauza goian egotia, eta beste gauza da, irabazlian gandik 2 segundora geratia, eta tramuak irabazin zitxula. Hori, baina ipatu gina. Areta gehiago, lehenengo mangako denbora ikusita ez, ikusten da nola Jokin Agirre jaunda jabe. Danok uste gauen Jokin Agirre, egatzen bizabela, eta beretako izen bizala ekanto. Eta gero, kontrakua. Bai, Inigo atope. Gero eta tartea murrizten handu zen, eta bukaera arte, puri-purian egon zen lasterketa. Horre esan biharra hauen, beste favoriteko bat, Gorka Idigoraxe kasu honetan istripua izan zuela, hemen ikusten dugun bezala, ez? Nun izan zen istripua, segertatu... Bai, bueno, istripua toki horrazten zen zati azkar bat, Gorka sorte txarrak izan Gorka bai, nik uste dut bidea oso ondo dakitxera buruz. Sorte txarrak izauen, ikusten den moruan, favoritotako bat zan dudei gabe, eta lehen ez du aipatu, baina pena, izan ere parte hartaien zerrendan, lehenengo seirak oso potentiak ziren, eta guk uste gauen, lehenengo seiren artien egon bizala sekulako pikia. Eta ze pasau zen, sekulako pena. Aingeru Castro beti BMW M3arekin buru belarribili da, txapelketak irabazi ditu, lasterketa asko irabazitako gizona, ego 10arekin korritzeko zijoan, ezen irten, Gurut Agirretxe, lehen BMW egoketa marrakin ibiltzen zen, alderik alde, Gurut, Trabeska, eta orain BMW M3arekin, Trabeska beharren, egan ibiltzen da, eta Gurutek arazoak izan zituen, orduen podiumetik jaitxe egin zen, Gorka Idigoraz. Beste hundi bat, Gorka, gainera etxeko lasterketa, bera antolatzeietako bat, pena ikaragarria danondako, favoritotako bat, sin duda, uste gauen Gorka irabaziko zagoela rallixa, eta lehenengo mangako erdi inguruan, istripua izan zauen, eta gero Fernando
fiesta WRC-arekin. Nahiz eta ez jakin pilotua zein den, Valentziako pilotua da, baina auto horrekin goian egoteko aukera asko zituen, parrillako autorik hoberena zaukalako. Bai. Ez? Eta hori, bigarrena Inigo, Olabe, ez gauen espero, favoritatako bat bai hor, sartzen zan, pakortan, baina uste gauen beste batzuk bera baino azkarra ibiliko ziela. Inigo oso nada, esan biharra daulen bai BMW M3 E56ekin korrektua dagoena igoretan, oso fin fatendan piloto bat da, baina nik personalmente ez nagoen espero horregatik, ez? Azkenean bere autoa behetan lehiakorrenetarikua, bera baino printzipioz hasiera baten lista ikuritza, bera baino lehiakorrauak ziren autuak zazen, baina hemen ikusten da Inigo piloto oso ona dela, oin arte bai demostratu du, baina oin eskuetako realizan bai egan nintzauen pilotoa zen, eta gu gazen Mendiolako igoera hortan aipatu goena, kaminua zabala zanien, orduen hor gu ikusten gauen Jokin Agirre egaz zoiela, azkenen potentzia askoz gehiago usalako, baina gero Inigo tramo teknikuetan jaunda jabe, bestela eta norra gongo. Bai, esan beharrago BMW kompaktari berak ere doiketa edo aldaketa batzuk ere egin dioskola eta lehen aipatu duen esperientzia hori, ez? Rally munduan azkenien esperientzia eta burua hot mantentziak dauko garrantzia hori, ez? Gainera, lehen aipatu dugu, ez? Lehen pentsetan gauen, agian Olabego esken otxeetan lehiakorren eta areta gehiago ibilbide ikusita eta bertan zeuden aldapai ikusita, ez? Baina ikusi gauen bere maila ez duen inok espero eta zoriontekoa bere txapelketa eta podiuma izten nor dugu ari. Joseba Frutos eta Urti Cortázar, Renault Clioarekin, hau bai ez gauela espero. Joseba piloto eskarmentatua da, 10 urte edo jango da Laster korritzen, asko ibilidan pilotua da, herriko pilotua, bidea oso ondo sakixena, eta baina Joseba ez da normalian hor podiuman goian igotzen daukan autoaren gatik ere bai, esan biharra dau, baina egan intzauen. Joseak bai intzauen egan. Osea, paio bai intzauen egan, ze bezala daukon autua gatik, ezan gelitzuko hain goizan, eta Joseba, espektakular. Ikusteko, eta zelan juntzan, gure kurba berak hartu zaun onduen, beruzkotan, oso zoro panza, no oso zoro. Txirte dozar. Matar a morir, esaten moruan, Justo ondo urte jakon eta denbora kortxe da. Eta, hostia, 23 minutu eta 54, esan bierra dau, goiko bi oiarretatik apur bat berau, baina bere azpitik asko geratu zen, 50 zien, inskribiruta, orduan asko geratu zien, eta Joseba oso ondo, piloto oso ona da, eta ikusi izan. Bera izan zen sensazio haundixenetarikoa realizan Andoni Blanco, bai, Andoni Blancoren debuta, irurtuneko realizan debuta usauen, baina zoritxarrez palier bat buskatuta ez zuen ibilbidea bukatzerik izan. Beste debagoien daru bat, ez? Gainean hori da, nik nabarmenduko nagoen debagoien darren parte hartzea. Hori da, gero eta pilotu gehiago ikusteko aukera daukoela, hortaz bertako jendeari bertan zorionak egin zauen rola bat. Bai, Andoni Blanco juniorra irabazi zauen pilotua, 14garrena geratu zen generalian, bere lehenengo azterketa saxoarekin korriruta, azkar. Ez da marka makala, ez da marka makala, ez. Gero, Eneko Goiriena hori bai dela klasiko bat, Eneko Goiriena gure artean, Eneko Goiriena... Etxe duzu pantailan, ez? Hemen Inarrarrien ikusten dugu, Inarrarrien de Trabeska ikusten dugu, Auro juntzen Inar eta Trabeska ere bai, Inar piloto eskarmendatua ere bai. Hor ikusten da bai, ez? Azkenien pilotuen barruen bai, mota ezberdinetako piloto da zela, bereien iateko era hemen ikusten da, Inar, zelan ipurdia ondo mugitzen duen, bai, eta aldaka ona ditu, Inarra. Zuzunien posibilitaterik goian bukatzeko, batzuk ez? Oso disfrutatzera, joaten dira, ez? Bere lasterketa burutu, amaitu, eta ongi pasa, Hortxe ipatu dugu ez, ze garrantzitsua den lasterketa amaitzea, eta sorte hau pilotu azuk ez zuten izan eskuetako rally sprintean, istripu bandana... Istripuz markatutako ralia. Zore gaitzez. Bai, hemen ikusten dugu azkenengo fokusa bai, kotxea irauli zuena, horretik beste fokus batek,
eta nola ez, Monika Muñozen istripua bere ZXarekin, ez? Bai, Monika Muñoz eta Naiala Sabaterrek izan zuten istripua, denoi markatu zuen istripua, ez? Azkenean Monikak ere bai antolatzaileetako bat, Monika azkar jaten den pilotu bat, aurretik istripua izan zuena, asko markatu zuztan personalki istripu honek, pena handia mun zuzten, eta Naiari animuak behatzen dute hemendik, ez? Bai, Azkenean, hemendik animoa Naiak banak. bai jasan zauen istripuangatik, hor ikusten dugu Markel Gordoa eta Enara Markaide bai, Bai, zelako autoa, bere Leona. bigarren lasterketa, Bai. rally sprintetan debuta, eta kotxe horrekin aldapa gora batik bat Ederki. potentzia duen kotxea da, ez? Bai, gero bai, bueno, istripuz markatutakoa esan dugu ez, Gorka Idionatek izan zuen istripua, Monikak izan zuena, Focusen istripua, Clio baten zuartea. Bai. Orduan, ba, bueno, pena handiz, Azkenean rally mundua ere Horren horran da, mundua horakoa da, gauza batzutan gauza onak eta gauza txarrak izaten dau, eta lasterketa, ba, bueno, ba, valorazioa sortikoa jarriko dauke, ez? Bi hori amarrakoa jartiagatik istripuengatik, azkenien pena bada, baina, bueno, mundu hontan, ba, bueno, parte di, bai, beti be, hartzen duen eta arriskua da. hemendik kritika bat inda medio tradizionalei batik bat nola erabiltzen dituzten irudi horiek, ba, Manipulatzeko, imagen ez? txar bat Hori da. transmititzeko ikusleari, ez? Eta Hori da. hemendik esaten dugu horren atzean mundu hau oso politxa dela, beste mila gauza ondaukola horren gainetik, eta pena ba, hauek, gauza hauek inoiz ez agertzea telebistan nabarmenduta, ez? Hori da, ez? Azkenean parte die, noski, baina ez da beti, ez da sartu behar beti eridan azamarra, ez? Azkenean, Pertsonen intimidadea hori da. zuzen gainetik dago, eta hori Horregatik. beti errespetatu dira. Horregatik, bueno, Gorka Urrutia, beste bat. Gorka Urrutia bere Bendar bat, 30ekin, Gorka espektakuloa, showa. Lehen showman. inarraren aipatu bali madugu, Gorka Urrutia ez da tien gelditzen. ez da tien gelditzen, ez? Gorka Urrutia showman bada, oso ongi erabiltzen dugu bere 30, eta ikara, beste behin, Gorka herriko pilotua, bidea buruz dakien beste pilotu bat, eta, Bueno, hemen galdetzen digute, zergatik ez da rallyen laburpenik egiten ETB-en. Lehen akorretan az nik nola lehen botatzen zaudien, ETB-ek, ETB baten. bai, esfortu bat itxasauen, ba, kasu honetan kirol minoritario honi bere presentzia emuteko, ez dakit zehar- Galdera ona, eta aipamen bat inbiko esan bai, telebistei, karo, guk ikusten duen laburpen danak YouTubeko kanaletik ikusten dugu, Ogorrotxa, Quantunum, kanal guzti horreitan botatzen dituzten erresumenak, eta, karo, telebistan ez dauko presentziak automobilismo munduak, ez dauko botatzen, eta pena bada, ze jente asko ikusiko zauken, eta pena bada, komunikabideek lehen esan duen moruen, bakarrik gauza txarrak ataratzea rally munduei buruz. Bai, gero ETB-en presupuesto murrizketak egon die, eta bar, baina hemendik be ETB norbait entzute bali mabil, gure proposamena eta kontutan hartzeko eskraitza. Oin, egin izan beharra da, kanal bat atara daubiela, eta botatzen daubiela apurra erresumenak eta, baina nik uste kanal minoritario bat izanik, ez da bada inbestetan ikusten, ez? Eta bai, izen biko zala, gure ikustegi izaten duen moruan, ETB-en o kanal garrantzitsu baten agertzeko moruko kirol bat, ez? Bueno, bain, eskuitzako rally batuta sozializau? Bai, bueno, azkenik Josu Alberdi, bera aita ikustena ohituta gaz, Iñaki, gure idolotako bat, ez? Azkenan, esan behar da hau bai, generazio aldaketa bat egon dela, ez? Lehen asko zen piloto mitiko Txus Jaio, Iñaki Alberdi, gero rally espre munduan bai urte asko egon die Aingeru Castro, eta horrelako piloto, eta belaunaldi aldaketa bat egon da, orain Gurutz, Jokin, Josu bera, ez? Josu 12. intzauen eskoitzan, eta, aurten hasi da, eta... Bai, azpeitin piloto arrobiak ez duetenik. Irabazlea, Jokin Agirre, bai. Eta kasu honetan, eta Gurutz bera erretzilogoa da. Eta nik uste etorkizuna duen pilotua dela
Josu, ez, orain Bai. dela gutxi hasi, gainera erakusten dabil geroago aipatuko dugun autokrossean ere aritzeko jaiotasuna baduela, hortaz, pilotu bersatila eta kontutan artekoa etorkizunera begira. Bai. Bueno, eskoitako Rally Sprinta ja amaitutzat emungo. Rally Sprint oso politxa izen zen. Aber, datorren urtean, hemendik gure proposamena itxendan datorren urtean. Ojalá itxia, eta oin Lezakako Rally Sprinta, usteak 23an burutu zen, 9 kilometro eta 300 metroekin. Hau ere bai, bi alde batera eta beste bi manga bestera. Eta hemen bai, Joseba Beola, bere Ebo Amarrarekin, itxaso etxebiderekin. Joseba Beola bere klasikoa da, urte asko dira korri duten, eta hor eneko goiriena ikusten dugu, iruditan, eta lehen esan dugu moruen eneko goiriena, eneko goiriena, Bai, gainera, lasterketa mordua korritzen daue pilotua da, bai, lasterketa asko Nafarroan, bai, lehen BMW M1-arekin aritutakoa, orain beste BMW-arekin ari da biena, eneko goiriena pilotua da, gero behin goben aipamena Aimar Carrillo bezalako pilotu antzerakoa da, eneko goiriena zenen esperientzia handiagoa daukon pilotua da, eta eneko goiriena azkar eta trabez juten den pilotoa da, eta hori oso zaila da egiteko. Eta BMW-arekin denborak egin behar izan dituenen bai, denborak oso onak egin ditu, eta espektakuloa eman duenean, espektakulu latza eman du. Orduen eneko goiriena piloto ikaragarria da. Bai, lehen aipatu dugu, Lesakan Beola izan zela jaunda jabe, kasu honetan Mitsubishi Evo Amarrarekin, zer ezaugarri nabarmenduko neserituzkeen auto honetan? Bueno, azkenian, lehen ikusi duguen garaipenetan BMW M3 izen da nagusi, BMW M3ak atzeko trakzioa dauka, eta honek Evoak lau bider lau, ez? Azkenean lau erruerak egiten dute indar, azeleratzeko orduan, eta, bueno, kotxe hau kanpotik nik uste ez dela estetikoki polita, baina, bueno, segurua da, eta Joseba Beolari ematen dio, garaipenak. Bigarrena, Xavier Lujo eta Jesus Estrada, Hyundai i20R5-arekin. Joseba Beolagandik beratze segundura. Auto oso kompetitiboa da, Xavier Lujoa lehen ere bai Porsche batekin eskarmentua duen pilotua ikusten da, eta hirugarren lehen aipatu duen moduen Joseba Laza eta Maitane Martiarena BMW M3arekin honengandik 20 segundutara. Bai, Lesakako lasterketarekiko, Tamau segundutara. Ibilbide ez luzegia, bihurgune itxi asko, carretera nahiko zabala eta egoera honean. Bai, eta, bueno, gero hori bihurgune asko esan duen moruen, paia asko, horkila asko. Eta hor, bueno, azkenean Evoarekin, ni guztot salida hobea zeukatela, orduen, i20a ere bai lau bider lau izanik, azkenean azelerazio gehiago dukita, hor esan dira, gaizka zabala. Esan gaizka zabalari buruz. Hau ere, Xeumana. Gorka urrutiaren estilokoa, BMW 30arekin korritzen duena, Xeumana, gaizka, liuraturik ikusten gaituen pilotua, azken eskertzen dira odako pilotuak ere bai, ez? Beti azkar joan beharrean, gaizkak trabeska joaten den pilotua da, Aimar Carrillo. Aimar Carrillo eneko goirienaren estilokoa da, azkar eta trabez juten den pilotua, ez oin fama hartzen ari den pilotua, erakusten ari da bere doaiak, eta Aimar denborak egin behar dituenean, denborak egiten ditu oso ongi, eneko goirienan bezala, eta trabez joan behar denean, trabez oso ongi juten den pilotua da. Gaizka zabala ipatu duzu, eta gaizka zabala berak OSD drift, Espainiako drift txapelketan ere, sekulako markak egin ditu, eta kotxe bere hori da, kotxe bajutxu hau batekin, bastante baju haua, oiarren aurka, horribilida lehian puntako pilotoen aurka labana aginetan sartuta, gaizka. Eta gaizka, segulako pilotua. Horren agutzen du, bai. Eta zerbait gehiago nabarmentzeko, Lesakako Rally Sprintan? Bai, Daniel Villar ere bai, 208 RB-arekin sensazioak hartzen, asko gustatzen zaidan pilotua da, Daniel, asko askartuten da. Eta niri esku hartzen, auto berriari, eta niri asko gustatzen zaidan pilotua da.
208 hori azkenen kotxe modernoa Bai, bat izan moderno da. izan da, hori da. Askotan ez ditu hainbeste matxura izaten kotxe zaharragoak bezain beste, eta segurtasun asko transmititzen dituen pilotua da. Bai. Eta bueno, apur bat gaiari, lesakako gaiari amaiteko, 82 parte hartzaile egon ziren, eta 82, 174, ez? Azkenean kopilotuak barne, baina bueno, 82 auto, eta apurtxo bat hemen hausnarketa txiki bat ingo, izan ere, bueno, 82 pilotu guztia sekulako marka da, lesakako rally esprinerako, lesakan beti goten da pilotu asko, baina sekulako marka da, notizia oso ona, Urbasako rallian ere, bai, ikusten da Nafarroako bi lasterketa horretan Urbasan 100 eta piku auto izaten dira, eta hemen apurtxo bat analizi bat egiteko pilotuak badaude, ikusten da pilotuak badaudela, baina belaunaldi aldaketa, ez? Generazioak nola dala badoizela munduan barreratzen. Eta adibidez, Zoioko rally esprina suspenditu nintzen, pilotu faltaren gatik, eta bestatutan 82 pilotu. Hor ikusten da, zeozer gaizki dijoala, eta zeozer aldatu beharra dagoela. Azkenean automobilismo mundua oso garestia den mundua da, zoritxarrez. Lasterketa oso bat korritzea oso zaila da, diru asko eta asko behar den mundua da. Eta, bueno, orain ikusten duen boruen Copa Focus eta moduko modalidadeak irtetean pilotuak igo egiten dira, eta, bai, hausnarketa txiki bat, federazioari edo danadakoari, pixka bat, pilotu falta horren apurtxo bat, segati faltatzen diren, emumiko zotela bueltak, ez? Azkenean, federazioak lehen gauzak ez zituen hain ongi egin, gure ustez, orain belaunaldi aldaketa egon da hor, aber igertzen dan, eta... Ikuslentzat, lehen epatu zu, 82 pilotu onziela lesakan, normalien, median egoten dira, 40 eta 55 inguru. Bai, eskoiatan 50 pilotu oso lista ona, Oikoena hori izaten da, ez? Eta hortaz, argi dagoena da, alternatibak bilatu behar dira, jende gaztearentzat eta inbeste baliabide izan gabe, mundu honetan sartzea aukera ematea, ez? Focusaren, esaterako urrunago jongabe, Focus Kopak, ez? Izugarrizko harrekatza izan. Laguntzak ematen dira, merkeagoa da, jende animatzen da, eta hor ikusten da, ez? Azkenean, guk ematen diegun bezala, eurak eman beharko hori da, gauzak errestu egin beharko liratekela lasterretan korreteko, bestela gero eta zailago dago gana. Gero eta gauza gehiago behar dira, gero eta garestiago dago gana, gasolinaren prezioa zate baterako, gurpilena, dena igo da, eta azkenean... Hobi garestioa da, baina oso garestioa era batean edo bezala federazioak ere bere rola jokatu behar dute, eta kasu honetan pilotu berriek munduan sartzen eta gauzak errezitzen. Hori da. Bueno, alde batera utzitaia Euskal Herriko rally esprinak, oraintxe, joango gara Mirandako rallycrossarekin. Mirandan egin zen rallycrossa, hementxe irudietan ikusten dugun bezala, Txemi bere Saxoarekin, Joseba Frutos bere Astra G6arekin, Traves, Joseba ikusten dugun bezala, eta, hemen lau kategoria egon ziren, Carcrossak, 208ak, lehen aipatu dugun Daniel Villarren 208ak, gero N5ak, RMC... Arkapuso, kaixo esaten dugu, Arkapuso. Arkapuso. Eta, azkenean RMC taldea bertan egon zen, eta gero beste kategoria bat, ez? Hor iruditan ikusten dugun kategoria. Galdetzen ditu, noren kamiseta den, Bengoetxearena, Olaizolaena. Paulo Berazaluzerena. Paulo Berazaluzerena da. Berrizko pilotariarena. Bai, berrizko pilotaria. Eta, aipatzen gaitenek, ez? Ikusten da bezala irudietan, ez dauko konparazioik rally sprinte arrunt batekin, ez? Ikusten zuen lurzoruan zulo da zela, lurra dela nagusi asfaltoan ordez, hortaz honek ere gidatzea
baldintzatzen du eta beste estilo gidaketa. Hor ikusten da moruen ez, hau rallycrossa izanik, hor Joseba Frutos zera dijoan asfaltotik eta Txemi lurretik, rallycrossak 150 asfaltua bat, 150 lurra. Mirandan egin zen, 23 eta 24an, uztailean, eta bueno, lehenengo kategorian Iban Suárez eta Roberto Mendezen arteko lehiakortasuna nabaria izan zen, batek 5 minutu eta 16 minutu. Ez da gigun norden arkakuso, baina arkakuso hori zirikatzen ari da. Arkakuso, mesedez. Hori arkakuso, no? Orduen. Roberto Mendez eta Iban Suárezen artean. Iban Suárezek sekulako golpea eduki zuen. Hor ikusten dugun moruen, orain Txemi dijoan hor, ibilbidean hor, gurpil batzuk aurretik eraman zituen. Kanpo galdetik, baina noski. Hemen ikusten da bakoitzaren presupuestoa. RMC taldeak baliabide handiak ditu, ikusten den bezala, eta batek golpea izan eta gero sekulako arrailoa egin zuten, eta berriro urtetuko aukera izan zuen. Gure kasuan, bueno, 208 kategorian Sergi Pérez eta gero Alberto Guiadas eta Eduard Forest. Holan gelditu da. Eta, bueno, hor ikusten, lehen ikusi dugun moruan, zelan Txemi zijoan kanpotik eta Joseba barrutik, ez? Hori Joker Lap izeneko vuelta extra bat da, hor ikusten dugun bezala. Txemi kanpo galdetik doa, Joseba borkaldetik. Lazargetak 5 vuelta izango balitu, vuelta baten, behintzat Joker Lapetik pasatu beharko dira pilotuak. Hori da, rekorrido extra bat, ez? Igual, 200 metro gehiago, ez da 200 metro, baina igual 60 metro gehiago egin beharko ditu pilotuak. Denbora galtze bada, horregatik hor, estrategiak ere kontutan izan beharko dira, ez? Hor ikusten dugu bezala, Txemi sartu egiten da, Joseba ez da sartzen, Joseba Txemiren aurretik irtetzen da beraz aurreratu du, eta hor, esan beharra dago, Josebak aurretik egin zuela, Joker Lapa, Txemik ondoren egin behar izango zukela, eta horren eraginez Josebak aurreratu egin zuen Txemi. Joseo Euskalduna, Astra G6arekin, bigarren hasi joan, lasterketan, zu hartu zion autoak, zoritxarrez, gasolinaren mangeta urten zitzaion. Ez dakigu norden arkakuso, baina arkakuso ziria esaten ari da, guri. Eta, bueno, azkenean Santillan bere eboarekin nagusitu zen, nagusitasun osoz, azkenean ebo bat, lau bider lau trakzioarekin, Txemi bere saxoarekin, autoblokantearekin, eta Joseba autoblokante bari. Autoblokantearen garrantzia. Gero erantzuteko, zein da zuen giro gogoena. Kronika maitzan, erantzun modugu. Vale, hori da. Hemen kronika autoblokantearen garrantzia, batez ere lurreko lasterketetan autoblokanteak erreztu egiten du abantzea, ez? Eta hemen ikusten bezala, Josebak zailtasunak izan zituen, Txemiren aurka, nahiz eta auto potenteago bat izan, autoblokanteak asko egiten duelako, eta fundamentala delako autocross bezalako mundu batean autoblokantera eramatea. Lehen aipatu dugu, ose garrantzitsua den esperientzia, ose garrantzitsua den gidatzeko doai aproposak izatea, baina azkenean dirua da, baliabideak dira, eta kotxe hon bat izan ez gero, garbi dago abantaia garbi duzuela gainontzeko gidariekiko, ez? Eta horrez gain, zehose esateko? Apuruan Mirandako rallycrossa horrela utziko dugu, ez? Azkenean animo Joseba Frutos pilotuari, autoa erre baina berehala konpondu zuen. Eta finalean errezitaien autoa, pena, vuelta bat faltazela, bigarren hasi joan, eta autoa erre. Hirugarrena geratu zen Joseba Frutos, euren kategorian 3 zeudelako, eta orain Arteixo, Galizia, Arteixo, eta Galiziara joango gara. Galizialdera ingo dugu salto, hau Miranda da. Hau Miranda da. Hemen txigusten dugu Arteixo, ez? Arteixo autocrossa, bakarrik lurra ikusten dugun bezala, eta Espainiako zirkuito honenetariko bat. Fama handienetariko duen lasterketa Arteixoko. Hor ikusten dugu Joseba Frutos, bere aztaran. Azkenengo asteburuntan bertan izan gara. Lasterketa, eta bertan izan ginen bertatik bertara lasterketa ikustera, eta egia zan gozada
izan zen, bai, pilotuen maila, bai, antolatzaileak, Azkenean guk, orain arte aipatu ditugun lasterketak Mirandakoa kenduta, maila regionalean dira, ez? Euskal Herriko txapelketak, Nafarroako txapelketak, bertako pilotuak dira. Hemen azkenean joan ginen Galdizia batera, ez? Gure etxetik 6 ordu eta luze gelditzen den leku batera, Espainiako txapelketa bat da, beraz, pilotuen maila ikusten zen goraipatzekoa zela, pilotuen maila. Bai, gero, hemen, autokrosien bai, aipatu dira nola. Argal guzo ezak guzetan ari den. Aipatu behar da, autokrosien bai, modalidad desberdina dutela. Modalidad desberdina da, oin aipatu. Ontsa aipatuko, ez? Kotxe desberdina daz, hemen... Eusaien potentziaren. Bai, hori da. Hor ikusten da ez, adibidez, horko Out Division bida, bigarren ditxua, Joseba Frutos bere Astra GSI-arekin, gero hor ikusten dugu Sergio Cancela Pebiot eundasiarekin, Saxo VTC-ak, Corsak, horrelako autoak, ez? Izaten dira normalean, kategoria hontan. Eta, bueno, aipatu behar daukat, asteburu osoko, hau azkenean bide uneko lasterketa izan da, asteburu osoko lasterketa politena irudiotan daukaguna iruditu zitzaidan. Lehenengo biak, Sergio Cancela eta Cristian Escribano, bat eta bestearekin burrukan ibili ziren, Gupidari gabe. Asteburu guztian, ikusten da berain nivela handiagoa dela, eta ikusten dugu, ontxe bideoa amaitutakoan, ikusiko da. Gaina nik uste Orantxe, ikusten dugu Lelena, Cancela, nola hartzen duen, atletik Escribano, Rally sprintekin eta aldeatuta hemen, gaina pilotu danak batera ikustean ez, ikuslentzat ere sentsazio hori edo adrenalina hori areagotzen du, ez? Lehiakortasun hori kanpotik ikustea ere politia da, zentzu bat. Bueno, hor ikusten dugu hori finala zen, Joseba Frutos finalera zailkatu zen, asteburu guztia eta gero, autoak ez zion nahi zuen jarrera erakutsi, arazo asko izan genituen, guk esan beharra dago, joan ginenean, Joseba Frutosi asistentzia laguntza egitera bezala joan ginela, eta beraz ezin izan genuela lasterketa guztiak ikusi eta bertatik disfrutatu. Izan ere autoa jaiaten zijoan, hori da azkenean ere bai autoen adrenalina sentsazio hori ez, autoa jaiaten dijoa, urten egin zara, irabazi nahi duzu, faktore asko daude, autoa konpondu beharra, eta ikaragarria da. Vale. Gero, aipatekoa Josu Alberdi, lehen aipatugun Josu Alberdi BMW-arekin rally sprinetan, orain Josu Alberdi Speedguard TTR-arekin motorra utzi zuen Josuk, ikusten da seldoai dituen jendeak zelako mekanika maila duen, enbrage hautsi, motorra hautsi, den aldatu gauean, enbragea aldatu egin zuen, bueno, Oier Mendizabali gorantziak emendik, berak informazioa errestu digu, eta... Horrek bai, mundu honen beste laguntasun, ez? Polita mundu. Azkenean inok oso hemendik bizitza ia ezinezkoa da. Eta hemendik lehiakortasuna, azterketa barruan egoten da, baina hortik kanpo azkenean beti gertatzen da berdina, ez? Jarraitzaile berria egin dugu azkenean, hortaz mila esker Arkakuso. Hori esaten genuen ez, lasterketatik beste kiroletan beti ondokoa joditzera dijoazen bitartean, hemen laguntasun hori, ez? Futbolean ere bai. Zure aurkariari gero eta txarago joan, hobe. Hemen ez da horrela. Eta, bueno, aipateko Josu Alberdi motorra hautsi finalean zailkatu eta seigarren egin zuen. Josu Alberdi ikusten da aitaren eskuak dituela, edo hartzen ari dela. Jon Saio-Etxebarriaren piloto mitikoaren, Jon Saio-Etxebarria BMW E30rekin askotan ikusi zen dugun pilotua da. Bere semeak orain Karkorsarekin junior mailan korritu. Neri zuzenekoan 3. egin zuela uste nuen, baina Arteixoko sare sozialetan 2. egin duela jartzen du. Alata guztiz ere, Jon Saio-Etxebarria ikusteko aukera izan nuen, pare bat lasterketa ikusi nituen bereak, eta
sekulako ritmoan, sekulako maila ikusi nion Joritzi, oso azkar, konfiantzaz beteta, eta lasterketan ikusten zen bere atzetik kriston tropela zeukala, baina berak ez duela izten pasatzen. Gero ere bai, afizioa. Ikaragarria. Galizia ikusten da autoen munduan ikaragarria dela, kriston jendetza zegoen, hor ikusten da, bueno, 7 grada zeuden jarrita, eta hau kurba osoa beteta zegoen, kriston jendetza, eta bebai eskertekoa Galiziako afizioa ikaragarria dela. Ne ikaragarria iruditu zitzaidan, inoiz ez negoen egon da Galizian autolastarketa bat ikusten, lehenengo aldia zen, eta ikaragarria iruditu zitzaidan. Gero ere bai, Arteixoko zirkuituan nola zaindu ez, hor ikusten dugu azkenean lurra pasadaz pasada, kanporatzen dijoala, eta hemen bertan Arteixoko sekulako makinariarekin nola konpontzen zuten pista, ez? Ikaragarria hori. Gaina, gidatzeak orduan ere, garrantzitsuak inertziak izatea, ez? Bi urgunen artea, hemen argi eta garbi ikusten da, ez? Nola... Lurzorua labainkorragoa da. Labainkorragoan ez dute grip hori, asfaltoan duten grip hori, eta hortaz, are eta zailago egiten da gidatzea, ez? Hori da. Beste piloto batzuk euskaldunak egon ziren, adibidez Jonathan Yonder, hola izola, baina, karo, ezin izan genuen piloto horrek ikusi, esan duen... Zuen otagatik justieten Galiziara. Guri bostazioa motorra, ez? Bostaren galdi joan ginen. Baina esan beharrago beste piloto euskaldunak bazaudela, adibidez Jokin Agre eta Gurut bertan zeuden, ikusle bezala edo mekaniko bezala, baina ezin izan genituela lasterketak aipatu eta orduan ez baukagu informaziorik ez goaz ematera, ez goaz jendea gezurtera, arkakuso gezatzen duen bezala, ez, orduan Josua Frutosen autoan buru belarri aritu ginen, eta ezin izan genuen lasterketa guztiak ikusi, beraz ez dugu aipatuko. Autorik... Pare bat minutu estilo garginago berazategi. Zein nerrata, Beka! Eta orduan, gero ere bai, niri autoa, gehien gustatu zitzaidan autoa, Jose Gomez Albarezen, Astra GTia, 2 motor zeukan Astrak, gu Opelero, gara, onartu beharra dago guri Opela, gustatzen zaigula, Josebaren Astra ere Opela da, eta, bueno, azkenean, olako autoak ikustea, jendeak nolako inbertsioak egiten dituen ikustea. Eta jendeak zelako saletasuna daukan, eta zelako mekanika jakinduria daukan ikustea ikaragarria da. Eta adibidez, piloto honek Astra ikaragarria. Zelan zijoan Astra, 4 bider 4 trakzioarekin, ikaragarria. Saletoen gaia aipatu duzu, eta hori azkenin beste adierazle bat, herrialde honetan motorarekiko pasioa oraindik bizirik dirauela, eta belaunaldiak pasa, afizioa dagoela, hortaz medioek hau jakin dezaten eta saleto hauei kalitatezko produktu bat eskaintzea, ez? Horregatik. Eta ez zerbait gehiago nabarmendu nahiko zenuke? Ez? Arteixoaren inguruan? Hau izan da dana, Arteixoaren inguruan, orduan, orain aipategotan iraila hasieran Aramaioko rally esprina daukagula, etxe ondoko rally esprina, oso rally. Orain digan, Euskal Herrian txapelketan konditan erabakitzeke daude, lasterketak geratzen dira, hortaz, orain bai inok ez duela katxik egin nahi, eta jakin gu ere saiatuko garela denbora baten tartean, lasterketa honen inguruan informazioa ematen, egunerokotasunaren inguruan gaur bezala laburpen txiki batzuk egiten, beste kirol batzuk ere bere bisibilitatea eskaintzeko, ez? Meme hori behar dizio, baina Jose Mari Pastorek hori euskaraz esaten du, pero Jose Mari Pastor da esaten dira irakaslia. Saskibaloian inguruan solastu zarete? Oraindik ez, tio. Saskibaloia oraindik pendiente daukagu, inorez gara saskibaloi zaleak, egia esaterako. Talen arkakusok esan dago ez, zein dan gure kirolik.
Kirolik, Gogokoena. Kirolik gogokoena. Asko dauzkot gustukoak, baina bat aukeratu behar banauken automobilismo izango zen. Automobilismoa ikaragarria. Exclusiva. Eta automobilismoa ikaragarria da. Eta niri gehiago zen. Pelota, euskalki eta asko gustatzen da. Baina bueno. Ni pertsonalki ez dute nik erretiratu nago, azkenen futbolean aritzen ditzen, baina dagoeko ez, eta esan kiroli gogokoena futbola da, Emako izan Euskal Ligan Euskal talde Euskal jokalari oso topak. Emakumeen futbola egia esan ez dugu gehi jarraitzen, hortaz ez dugu... Nien naiz futbolzalea, beraz, nik ez daukat futbolari. Gehiegi, ez? Nongo azta bete, ni aretxabetarra eta ari eskoietarra. Naiz eta ari izatez, izerri patxetan kidez izan, esaten da enviado especial, ez? Gure kasuan motor munduarekin kolaboratzaile gisa arituko da, eta noizean behin etorriko da, honen inguruan. Edozein galdera baldin baduzue zuzeneko ditxe horretik, edozein idadokizun urrengo zuzeneko eta begira edozein proposamen bota, eta bestela zuzenekoa iztera pasako gara. Nola gustatu zaizu formatua, zer dute zaizu kanal hau? Asko gustatu da kanal da, azkenin euskeraz dan kanal da, euskerari indarra bai emutia oso garrantzitsua da gure herria aurrera jarraitzeko. Eta bai, azkenien motorrali mundu hontan lehen zandun komunikabideak ez da binez laguntzen, Izerdi Patxetanek motorrali munduari eskuka da botatea, ikaragarriak eta oso ondo. Oso ondo, mila esker una tortegatik ariz eta zure jakinduria guri danokin partekatzeagatik eta espero Leicester berriro mendik ikustea. Bale, oso ondo. Bueno. Hala, eta jarraitzaio, ondo ibili. Bai. Hala, gero arte. Aurrak akuso.